Urriak bi, zapatu, oso gura diola. Berotxu, ointxe justo nazi da burrete goizi joten. Eta, bueno, hemen lehenengoa. Eta, haue, urkizen, azpizen. Ikusten da, itxura baten, ondinokarren, aretxan eta azpizen, ez duela jo. Bizerko eurizen ondorio ziurrenik, nik uste do bintzat, torriko dala, baina tartien, bueno, txarto ez. Eta sarriten gertatzen da moduen, arbola berien, handi metro batera, edo beste bat. Eta hemen, askotan, urkizen azpizen egoten dana, berez gehiago hau izaten da, lezinun, familiakoa, eskabrun ziurrenik. Hau bai, hau ugaria da bai. Eta hau atzo itzi neuena. Hasiko zalakoan, eta ez da bape hasi. Janda dau, ez da mezidu, txosik da, baina gero darri zaudekot, hori egun batetik bestera izte, apurbet hasi aldala, baina askorik ez normalien. Gaur ez dago askorik, hemen txiki bet, erdi janda dau eta horretik hartukot. Hori horrelakoak nahiko txu. Dana dela ez da perritziko askorik ikusten orokorrien. Ikusten da nahiko ziku dauela eta eurizi behar dela. Nik gaur ikusten dut datorren asterako edo joko dauela politxo. Hemen lezinun familiakoak zeze, manitabe aporka hasi diez. Hemen, ondo paretako moduko bat.
Eta oso zantzuena da. Aretxekoa, lehenengoa. Bueno, eta hau da maitza. Gaur ez da gauza handirik. Eta bizer bazakit, ze gaurko egoaixiek ez dakizin bat irango dauen. Baina, bueno, bizerkoak bizerko. Gaur